Bueno, azkeneko aste honetan izan du diren filtrazio eta intoxikazioen aurrean importantea da esatea konponbiderako aukera guztiak irekita daudela eta erakundeak bere borondate irmoa erakutsi egin duela norabide horretan eta beraz nazioartean orain arte izandako laguntzak bertan jarraituko dutela eta hoiekin kontatzea izango dela etorkizunean. Guk uste dugu filtrazio horiek bilatu egiten dutela hain zuzen irudikatzea bake prozesuaren zintasuna aurrera egiteko eta azken finean euskal gizartean orokorrean desmoralizazioa. Horren aurrean dei egin behar zaio hain zuzen gizarte osoari bake prozesua bultzatzeko egun baldintzak egon badaudelako. Aieteko bake konferentziatik baldintzak eta sortu egin ziren aurrera egiteko bai presoak eta exiliatuak etxera ekarri alizateko lanari begira, zein armagabetzeari begira ere bai. Baldintzak hor badaude, eragile nagusi batzuk hortarako prestutasuna adierazi egin dute, barne eta zein euskal preso politikoen kolektiboa, eta salatu egin behar dena da, hain zuzen Madrileko gobernuak, Alderdi Popularrak bere horretan jarraitzen duela, bere posizio, blokeoko posizio hortan jarraitzen duela. Hain zuzen ere, gogoran izan behar duguna da, bake prozesua gelditzerik ez dutela izango, hori horrela izatea nahi badute ere, bakea gauza garrantzitsua da Partidu Popularraren eskuetan uzteko, eta zentzu horretan, aste honetan, burutuko den bake prozesuaren aldeko foro sozialak zeregin importantea izango du norabide horretan. Sortuk bere ordezkaritza izango du foru horretan, eta nahi dugu lanketa importantea izatea, hain zuzen denok egonkortu nahi dugun bake bilaketa lan horri begira.